matematikak edonon daudela entzun dugu maiz. Zer eta dantzarekiko zaletasunak eraman zuen gure hurrengo gonbidatua, euskal dantzen eta matematikaren arteko lotura ikertzera gurekin da Judit Ribas. Kaixo, Judit. Arratsaldeon. Ongi etorri, Judit. Judit, matematikaria zara, zergatik matematika? Bueno, pues beti da nik gustatu zait matematika, ez? Ja txikitan, eskolan eta institutuan beti gustatu zaizkit. Nik disfrutatzen nintzen problemak ebasten, eta, bueno, pues nahiko argi zegoen hori ikasi behar nuela. Eta dantzaria ere bazara? Zer da dantza zuretzat? Bueno, dantza da nire zaletasun handiena. Niretzat dantzatzea da beste mundu batean sartzea, ahaztea nire problemak eta disfrutatzea. Eta zure bi pasioak uztartu dituzu, ezta? Matematikak eta euskal dantza. Nola egiten da hori? Bueno, pues esan duzuen bezala matematikariok esaten dugu matematika edonon dagoela, eta nik orain dela urte batzuk pues hasi nintzen pentsatzen, pues bueno, berez nik dantza eskolak jaso ditudanean eta nik beti ikusi ditut irudi geometrikoak, pues azaltzen zizkidatenean urratsak eta orduan, bueno, pues esan nuen. Zergatik ez hasi apur bat sakontzen, ikertzen, aber ze loturak dauden bi esparru horien artean, ez? Eta, bueno, azkenean pues bilatzen informazioa eta ikusi nuen baietz, badaudela loturak, hasiera batean hain desberdinak diruditen bi esparru horien artean, ez? Matematika, bueno, denean dagoela esaten da, ezta? Euskal dantzetan, beste dantzetan baino matematika gehiago dago? Ez dakit gehiago dauden, nik esango nuke dantzaren arabera matematika desberdinak topatu daitezkela, ez? Eta nik esango nuke bi multzo nagusi desberdindu daitezkela, nolabait dantza koreografiatuak direnak, eta nik hor euskal dantzak sartzen ditut, ez? Eta bestaldetik, nik dantza soziala deitzen dudana, gehiago praktikatzen dudana, ez? Baina koreografietan nahiko espreski ikusten da matematika, ez? Nik esango nuke simetriak, irudi geometrikoak gehiago ikusten direla dantza horietan, eta bereziki euskal dantzetan, eta ez besteekin konparatuta, ez? Eta orain, jendeak agian hobeto ikus dezan, non ikus dezakegu zehazki euskal dantzen eta matematikaren arteko lotura? Bueno, lehenengo eta behin, musikaren bidez lotu daitezke bi esparru horiek, bi disiplina horiek, ez da? Musika eta matematikaren arteko lotura nahiko ezaguna da, Grezien garaitik, eta noski dantza ez da ulertzen musikari gabe, ez da? Eta orduan hori izango litzateke lehenengo lotura bat musikaren bitartez. Gero, urrats batzuen izenak, begiratzen baldin baitugu, hor ere batzuetan matematika agertzen da, batez ere zenbakiak esango nuke, baina ez bakarrik, ez? Gero lehen aipatu ditudan irudi geometrikoak, ez da? Dantzariak kokatzen direnean, dantzarako prest daudenean, eta dantzan zehar ere, irudi geometrikoak sortzen dituzte, ikus litzakegu errektangeluak, ikus litzakegu zirkuluak, baita pentagonoak ere, eta baita simetria ere. Osea, simetria arte guztietan dago presente, simetria beti erlazionatu da edertasunarekin, eta adibidez arkitekturan, edo pinturan, edo baletean, lotura hori simetria eta edertasunarekin beti dago, eta baita euskal dantzetan ere. Beraz, euskal dantzak... Segi, bukatzen. Ez, bueno, aipatu nahi nituen ere, igual hain ezagunak ez diren matematikaren beste bi arlo, dala kombinatoria eta txirikorden teoria, horiek ere aurkitu daitezkela euskal dantzetan, naiz eta horretarako apur bat sakonago ikertu behar dela edo aztertu behar dela, ez? Pixka bat, zehatzago eta hobetosiago ulertu ezagun deno, lagunduko diguzu adibideren bat jarrita matematikak eta euskal dantzen arteko loturari ulertzeko, ze dantzarekin adibidez lotuko zenuke? Bueno, nik esan dudan bezala simetria dantza askotan agertzen da, ez? Baina, bueno, Durangaldeko dantzaren parte batean bereziki espata joko txikian, hor oso erraz ikusi daitezke simetriak. Ikusi egingo dugu, bai, bideo batean, espata joko txikia.
Bueno, ze esango dugu? Zein da azalpena? Dantza hori ikusita gero? Bueno, nik... Non dago hor matematika, non ikusten duzu? Ikusten dut matematika 1000 tokitan. Bai. Hasita dantzarien posizioarekin, ez? Lehen aipatu ditugu errektangeluak sortzen direla, eta hortxe daukagu, ez? 8 dantzari errektangelu bat osatzen. Baina simetrietara mugitzen baldin bagara, ez? Simetriari buruz hitz egiten dugunean ziurrenik denok pentsatzen dugu ispilu batean, ez? Guretzat bi irudi simetrikoak dira ispiluaren, bata bestearen irudia baldin bada ispilu batean. Baina matematikariok simetria gehiago ditugu, ez? Adibidez, guk esaten dugu bi gauza, bi gorputz simetrikoak direla, translazio baten bidez, lortzen baldin badut bat, beste bat transladatzen. Orduan, irudian ikusten den bezala, pues, bikoteka dantzaren momentu batean, dantzariak bikoteka antolatzen dira, ez? Aurrez aurre begira, eta adibidez nik hartuko banu, pues, irudian agertzen den, azkeneko beko zatean agertzen den bikotea, pues, hori trasladatuz, mugituz, lortuko nuke beste bikoteen posizioak, ez? Orduan, niretzako hori da, argi eta garbi traslazio bat. Baina, bereziki bikote baten dantzariak, konsideratzen baldin baitugu, ez da? Pues lortu daiteke bikote baten irudia ere, beste dantzariari transformazio bat aplikatuz. Zein kasu honetan, pues, biraketa bat egin behar dugu, ez? 180 graduko biraketa bat, eta hori, matematikarientzat beste simetria bat da. Horiek izan bitezke kasu batzuk, baina esaten dudana. Gehiago ere ikusten dituzu, ez da? Bai, nik 1000. Esate baterako, bada oso dantza ezagun bat, bai euskal dantzetan, bai ustut munduan zehar ere asko egiten dena, zinta dantza, ez da? Eta dantza horrek badu zer ikusirik, lehen aipatuzun txirikorden teoriarekin. Azalduko diguzu, azaletik zer den txirikorden teoria hori? Bai, noski. Bueno, denok dakigu zer den hilearekin egiten dugun txirikorda bat, ez da? Banatzen dugu hilea 3 zatitan, eta bultzatzen ditugu 3 zati horiek. Bueno, matematikariok egiten duguna da modelizatu bizitzan, naturan agertzen diren fenomeno batzuk, eta batzuetan ere egiten duguna da orokortu eredu horiek. Orduan, zergatik ez 3 zati hartu beharrean gehiago hartzen ditugun, eta hilea izan beharrean, pentsa dezakegu zintak direla, edo kordak, edo... Orduan, txirikorden teoriak aztertzen duena da, horrelako zenbait kordaren multzo bat daukagunean eta korda horiek gurutzatzen ditugunean, zen nolako irudiak agertzen diren. Eta hori gertatzen da, aipatu dugun bezala, zinta dantzan, hori da. Zinta dantzaren kasuan, dantzariek zinta bat daramate, eskuan, eta mugitzen diren bitartean, badoaz gurutzatzen, pasatzen zintak bata bestearen azpitik edo gainetik, eta hor ikusten dugu zutoinean, agertzen dela txirikorda bat. Ezu, Judit, honek esan nahi du matematika errazago ikasi egitekeela adibidez dantza eginez? Bueno, lagundu ezake? Nik esango nuke baietz. Ez, segun, noski, formula matematiko bat asaltzeko, dantzak igual ez du laguntzen, baina aipatu ditugun simetriak asaltzeko umei, ez da? Zergatik ez, edo patroiak, patroiak asaltzen direnean, hori da matematikan asaltzen den beste arlo bat, umei zergatik ez planteatu, behitu, sortuzuk urrats bat, erabiliz, ezakit ze simetria, edo ze patroi, eta nik uste dut oso entretenigarria izan daitekela, eta matematika beste ikuspuntutik lantzeko modu bat, ez? Eta orduan, bueno, segun ze esan dudan bezala, segun ze gai asaltzeko edo nik uste dut baietz lagungarria izan daitekela. Bai, gero beste gauza bat izango da, pentsatzea, ea dantza hauek sortu zituztenek, ea matematikak zituzten buruan, ez da? Claro, bueno, nik esango nuke koreografo bat baldin badago atzean, koreografoak beti duela matematika buruan, ez da? Aipatu dugun simetriengatik eta beti edertasunarekin lotzen dalako. Gero, zintadantza asmatu zuenak pentsatzea txirikorden teoria ezagutzen zuela, esango nuke ezetz. Nik neuk ez nuen ezagutzen txirikorden teoria, honekin edo honetan ikertzen hasi baino lehen, oseak. Bueno, Amaia. Bai,
ez da kurioso egite zaita dudana, karo, matematika ez, askotan guk esaten dugunean, matematika ez doakit ondo, asko ez oso leku mugatuan mugitzen gaialako da, ez da. Jakin nahiko nuke, ez dakit, niri bertxotan gertatzen zaidalako, ez da. Zuri gertatzen hauten zaizun, gaur ona sartuta, fijatu otezaren, dana matematikarekin lotzen ote duzun errepidean zoazenean. Bai, Jose Luisek aipatzen zituen lehen ez beta horreko matematiko hiek, nik beti dara matzat, nik lerroak hemen bertan ez, lerroak ikusten dira, errektangeluak, geometria oso erraz ikusten da, zango nuke edonon, eta, baina, bueno, ez bakarrik geometria, ez, eta Jose Luisek erakutsi dizkigun argazkietan, pues hor, argita garbi niretzat matematika zegoen. Oso, ongi.